Bueno, orain erakutsiko dizuet ze grabaketak egin ditudan. Bueno, daukat ikastaroaren karpeta bat, eta karpeta horretan dauzkat lehenbizi. Bueno, hasieran grabatu duten bideoa. Bueno, bideo honen bidez esplikatuko dizuet ikusten duzuten bezala paperean. Bueno, gero hau itxiko dut. Gero egin dut grabatzeko kamerarekin, zer egin duten, zer atera duten. Ikusten duzute soinua, geroz eta kalidade gutxikoa dela, baina, bueno. Gero benetan grabatu dudana, bueno, bai, hau izan da, ez nekate bezala jarri dutena. Bideo tutorial honetan erakutsiko dizuet nola kalkulatzen den lehenbizi 24 eta 30 zenbakien arteko multiplo komunetako txikiena, eta gero 24 eta zenbakien eta eta azkenik, niri grabatzeko erabiltzen ditudan tresnak. Beste bideo bada. Eta hemen ja ez da ezer ikusten. Hemen esaten ari naiz, lehenengo grabazioa egin nula telefonoarekin, zen kontrolatzen nuen aparatu bat, gero argazki kamerarekin, hori ja gehiago kontrolatzen dut, eta ja hirugarren tresna da grabaketa hori egin den tresna, dela ordenadorearen kamerarena. Bueno, eta honekin ja Screencast-O-Matic erabili dut, eta, hau izango da nire lana, gai honetan.